elkarrizketan Ines Osinaga eta Alaine Agirre. Eta, opari bat hemen zurekin holan egotea, baina aldi berean zigorra bai. Ze, klaro, nik zuri ingo nizkizuke milioi bat galdera enredatuko nintzateke oso gustora zurekin, luze eta zabal, baina hemen, zoritxarrez, muga bat daukagu, ezta? Bueno, muga bat daukagu, konpartitzen honetan, ezta? Alegia, gure elkarrizketa intimo hauek, intimo politiko aka guzti hauek konpartitzean, ezta? Bueno, nire iruditzen zait bai dela, eskuzabala dela, ezta? Holan... Bai, da beste leku batetik agertzea, nik hau askotan aipatzen dut, ezta? Faltan botatzen dut, kultur munduko ekosistema, zirkuko jendearen artean, apur bat holan agertzea, ezta? Ez dut esan nahi etxeko ateak zabaltzeko eta benga denak barrura, ezta? Baina bai, zaurgarritasunetik aritzea eta beste, ez horren beste, pedestal goitik ondo eserita, ondo pentsatuta esan behar duguna, nik aitortu behar dizut gaur ekarri duala eskema bat, zuri... Atera lasai, Bai, gero klinez zikinak aterako ditut, bai. Eta apur bat, ez dagolako txarto batzutan, apur bat, gu biok bestela joango gainateke, ez da? Apur bat, itxasoratzea, gaur itxasoratu inber gara, Inez. Ezki itxasoa bide bakarra. Hori da. Guretzat, hain labur hitz egiteko alegina egitea da, itxasoa edalontzi txiki batean, kabitzera forzatzea bezain frustrantea, baina, saiatuko gara. Edo ez, indezagun akordio bat, tratu bat. Ez dugu lortuko. Bale, jazta. Espektatibak fuera, estanda inda, jazta, bale, jala zain nago. Orduan itxasoa bide bakarra. Bai, itxasoa da bide bakarra, ni benator, etorri naiz pentsatzen nola azalduko dizudan zer den itxasoa bide bakarra, 25 minututara ekarreko dugun elkarrizketa honetan. Eta nire buruarekin egin dut tratu bat, holako izarok esaten duen bezala baketratatu bat, ez dut lortuko agian, ez da ezer gertatzen. Lanak berak kontatuko zer den, ez da? Bai, itxasoa bide bakarra... Ze violentoa zelan forzatzen gaituen kultur sistema honek, ez da? Definitzera eta deskribatzera egin dugun artelan bat. Arteak berak kontatu beharko nuke. Claro, eske kultur sistema bada kultur sistema da sistemaren parte, ez da? Sistema badaukalako obsesio bat etiketatu behar hortan, kategorizatu behar hortan, ez da? Kategoria batzuetan bakarrik? Claro, ez? Nik lan honekin hasieran daukan segulako obsesioa inkluso ez deitzen diska. Ze, etzen diska bat. Ez nekien ondo izango zen liburu bat, baina, liburua nire impostora imaginatu zaitez orain idazten edo testuetatik abiatuko bali manitz. Baina ez da disko bat, ez delako ez, eta konturatu nintzen hor neukara sekulako erresistentziak ni ere kokatzeko etiketetan, eta konturatu naiz, hori ez dela bakarrik hemen, ez dela kasualitatea, askotan gertatzen zaidan zerbait dela, askotan etiketak gelditzen zizkidala motz, edo handi, edo estu. Eta, itxasoa bide bakarra da bidai bat, da doluari gorazarre bat, da zaurgarritasuna plazan azaltze bat, biluzte bat, eta iragana besarkatze bat. Hunkituko naiz, iragana besarkatze bat, behin denbora pasata, doluaren beste puntu batean nagoela, begiratzea, azkeneko plazan bota zuri hori jazten zituen Inesari, ze egon naiz berarekin haserre, egon naiz bota dut faltan, bota dut soberan, egon naiz, pasa ditut horrelako fase desberdinak, eta lortu dut begiratzea Inesari, pixka disoziazioa eta bezala daukate, baina Inesari, gozeko Inesari, distantzia batetik, eta begiratzea maitasunez, inkluso, eta esatea, egin ditut gauza batzuk, orain ez dituzkenak egingo, baina egin dituen gauza horiek ez paliman dituzke egin ez nintzateko egingo, ez da? Hau gertatzen niri, hasieran idatzi eta argitaratu nituen liburuak berrirakurri behar dituanean, aipatu, ez ditut berrirakurtzen, hori arauetako bat, ez da? Claro. Baina hori ez nik berrirakurri ditut zure liburuak nire leku desberdinetatik. Eta esango dizut,
ertz desberdinetatik harrapatzen dauenean, beti liburu berri bat ikusten dutela orduan, hori dago oso guai. Eskerrik asko. Bai, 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 nik uste hori, oso violento egiten zaigula, eta hori ere espektatiba dagolako gure gain, ezta, beti, baita ere, alderdi politikotik ere sortu nahi dugunontzat, nik uste badala dilemetako bat, ezta, gu geu evoluzionatzen goaz, ikasten goaz, eta askotan zaila egiten zaigu gure iraganarekin bakean egotea. Hori izar hori ere entzun izan diot, baketratatuaren kontu. Baketratatuaren, hori bera da, nik ere entzun izan diot berari. Onartu ditzagun, giltoki guztiak gozen egon behar izan zinen, gaur egun hemen egoteko, eta goze ez dago gaizki. Dago momentu horretan. Claro. Eta inkluso heldu naiz momentu batera, gai naizela baita ere, besarkatzeko ura eskerrak emateko eta arro begiratzeko nire iraganaren parte horri, ez? Naiz eta egin ditudan gauza batzurekin, orain ez nengoken alineatuta, baina eskerrak ala den, ez? Eskerrak den aldatzen den, eta eskerrak ez. Hori izan zen pixkat egin duen, eta, ez da kasualitatea ez da ere, kantu den aldatzen da kantuarekin. Buklean nabil entzuten, baina, bai, egun batzu dauzkat, behar dudana kantu hori entzun, igual, 6 aldiz jarraian. Baditut lagunak eskatu didatenak mesedez arren otoi grabatu izazu, bialdu izazu audio bat ze behar dut kantu hori Loras de Pandaren ondoan poltsan. Totalmente, bai. Horrelako... Bai, da Loras de Pan kantu bat. Bai. Ez bakarrik Loras de Pan, da onarpen, da besarkada bat, da onarpena. Onarpen radikal bat, bizitza zelakoa dan, zelakoa garen, dena aldatzen zu ere aldatzen zoaz, Ines. Eta hemen, dolua aipatu duzu, beste elementu batzuk. Bai, aldatzeko eskubidea daukagu. Baita ere. Barkatu, aldatzen ez dan jendearekin nien hau eroso. Baina baita ere. Bai. Eta aldaketekiko erresistentziak agertzen dituen jendeak violentatzen hau asko, sentitzen daiz oso violentatu hor. Baina badirudi, gure momentu batzuk, gainera, ez da inbeste hain publikoki, baina publikoki performatzen duguna hain gure parte identitario denean, hor nazten dela asko nor garen gu, nor garen, eta, nik uste dut hori ez dela inbeste sortzailearen gatazka, baizik eta hori jasotzen duenaren gatazka. Bai, nola irakurtzen gaituzten. Edo irakurtzen nauzun horrek nola egiten dizun zuri, nola egiten dugun espilu, ez? Eta beste batek gertatzen da, ez dakit musikan, literaturan etengabe gertatzen da, ze puntutera arte zara zu. Irakurleak daukan obsesioa da, idazlea identifikatzeko, berdin du ze puntutera arte dagoen fikzionatua lan hori edo ez. Eta harritzen hau, izugarri, nik Anierno irakurtzen dudanean, edo zu entzuten zaitudanean, enabil Ines Osinaga identifikatu nahi, ezketzek inporta. Iruditzen generosoa daukala horrek ere? Bai. Osea, are gehiago... Batez ere emakumeok irakurtzen gaituzte horrela. Errealitate lauarekin lotzeko, erlazionatzeko alegina dago etengabe. Niri berdin zaitin ez osin egiten duen bere... Osea, niri interesatzen zait zure begirada hori, zure osnarketa, zure artea, zure sortzaile ikuspuntua, eta horrekin ez diotuko egin nahi, egunerokotasuneko poetikari eta politikari, ez da? Baina esan nahi dudana da, niri berdin zaidala, zure... Ez dakit nola esan? Bai, guztiz, etorri zait horrela ari bat, nik gatazka hori neukan asko duela 15 bat urte, performatzen duenean eszenatokian, emakume gorputzetik, erotika bat, etzena batzuetan heteroarauan kabitzen. Eta konturatzen nintzen horrek nolako eragina zeukan, atzera begira baino ez ditut ulertu gauza asko. Eta, ez da inbeste, berdin ez zaio jendeari, ez zaio inporta nik norekin egiten dudan larrutan eta norekin ez. Egia esan hori ez da kontua, baina bai da politikoa, nik performatzen dudan horrek zer eragiten duen nigan espero den begirada hortatik ies egiten duenean. Eta hori bai da politikoa, eta hori bai da eraldatzailea. Eta hor, total traste. Ez que totala, bai. Ze interesgarria, Ines,
zema gauza, ezin dugu gai bat itxi, beste batean sartu, baina hori ere baimentzen diot nire buruari azken aldian, holtza gainean, ni naizen modukoa baina horretik maite zaitugu, Bueno, ez dakit, bai, nik zuregan ikusten dut hori. Esaten da pensamiento arborestente, edo, ez daukagu pentsamendu lineal bat. Bai, eta denbora askoan, eta hemen igual neuronormalidadeaz hitz egin aldugu, baina ni askotan sentitu izan naiz burrukan nire pentsamentu divergente horrekin, pentsatzen hori nire ahulgune bat zela. Hau galdetu nahi izun? Bai. Eskema neuka, eskema gauza, esan behar nizun, aitorpen baten behar nizun, klaro, hitzaldiak eta elkarrezketak ja ez dira, niretzat hitzaldi eta elkarrezketa aitorpen bat bera ere bota barik, ez zuritzen? Bai, guztiz. Salseo apur bat. Orduan aitortu behar nizun, etzaiala interesatzen bat ere, jende konbentzionala, saiatzen naiz, horrela, irribarra egiten diot, bai ez egin, enmaskaratzen, ez egin interesatzen. Eta konturatu naiz azken aldian, jende neurotipikoa ere ez interesatzen. Eta zuk, interes handia pizten duzu nigan. Orduan, ez dakidan neurodivergentea zarelako, ez dakit zaren edo ez, baina radarrak esaten dit izan zaitezkela. Bai, neurotipika ez naiz. Ez. Arraroa zarelako, desberdina, ez dakit. Baina denbora askoan, sentitu izan dut arraro izate hori zerbait eksotikoa bali manintz bezala. Baina haratago noa. Ez da zerbait eksotikoa naizela. Ez. Da, eta hor nagorain, eta lan honekin, itxasabide bakarra bebai izen da onarpen bat hortik. Osea, itxasabide bakarra da, entzuten balin baduzu eta irakurtzen balin baduzu lehenengoan, igual pentsatuko duzu, baina tipa hau, baina ez, asko guztu zait. Eskerrik asko. Hain zuzen ere, ikusi dudalako nire burua, eske leku guztietan. Osea, hitz guzti, ekografietan, itxasoan, itxasoko dantzetan, galderetan, hitz jokoetan, izugarri gustatzen zaizkizu, konturatu naiz, sare sozialetan ere bai. Ez dakit, ikusi dut neure burua etengabe. Hori da niretzat, idatzitako eta sortutako disko, liburu, dena delako animalia hibrido gora mitologia. Bai, gora. Esfinge, ez dakit, hori. Bada liburuan horri bat, niri asko gustatzen zait. Konturatzen naiz duela urte batzuk ez nintzela izango gai hori nire izenean publikatzeko, eta da horrela arpegian forma desberdinak, total referentzia bada beste argazki obra bati, eta Iker Gozategirena da argazkia, eta hasieratik ukin nuen superklaro nahi nuela berak egitea argazkia. Ez nekien ondo zergaitik, baina orain konturatu naiz zergaitik, ze Ikerren argazkiak ikuste ditudanean zeharo unkitzen daute, eta azken aldian argazkiek ez ninduten larregi unkitzen. Bai, ikusi nuen argazki polit bat edo argazki... Baina unkitu, oso argazki gutxi eta konturatu naiz Ikerren begiradak unkitzen dauela. Eta gero argi geneukan bebai, ambivalentzia hori nahi nuen argitara ekarri, ze, diskoak CD-ak dauka orden bat, baina digitalean beste orden bat dauka. Digitalean banatuta dago A aldea eta B aldea. Oso garbi banatuta dago ambivalentzia hori, ze aldarrikatu nahi dut baita ere ambivalentzia hori, eske ambivalentea naiz guztiz. Eta ez dut aukeratu nahi. Ez dut aukeratu nahi. Bikapazitatearekin berdina gertatzen, bisexualitatea. Ez dut nahi aukeratu izan boiera edo hetero, ez dut nahi aukeratu. Ama edo ez ama. Ama edo ez ama. Naiz hetero egia naiz espazio boieroetan eta boiera egia naiz espazio heteroetan. Ama egia naiz espazio feministetan eta feministe egia naiz espazio maternaletan.